Kaixo gabon guztioi eta ongi etorri Esatea Libre saiora, aktualitate politikoari errepasoa emateko prest gaur ere bai, gai ezberdinak jarriko ditugu mai gainean, mai inguruan, eta hoiei buruz hitz egiteko gaurko gonbidatuak hementsi ditugu, Rosa Miren Pagola, Deustuko Unibertsitateko irakaslea, gabon. Bai, gabon, zuei ere. Bakun Aznarez, gabon, kazetaria. Gabon, gabon. Jose Felix Azurmendi, kazetaria zu ere, gabon. Gabon. Eta Julen Arzuaga, abokatua, gabon. Kaixo, gabon. Bueno, lehenik eta behin Jose Luis Álvarez, enparantza, aipatu nahiko genuke. Jose Felix, zu izan zinen, igandean egin zitzaion omenaldi horretan. Bai, Victoria Eugenian egon nintzen, beste jente askoren artean, sartzen ziren guztiak, ze jente asko kanpoan gelditu zen. Eta, bueno, uste oso ekitaldi maitagarri izan zela, batez ere euskaldunentzako, eta Jose Luisek merezi zuena. Jonek bere emaztea, bere alargun esan zuen, ez zuela olako omenaldirik eta gustokoak, baina, bueno, Txiardegi Donosti batean espada omentzen nor omendu, ezta? Edadeko jentea zen batez be, bildu zena, euskaldunak, noski, veterano, guda eskoko veteranoak, eskonbatiente pilo bat, adar desberdinetatik, eta nik uste hori ere interesgarria dela, ze Jose Luis berak politikan, bueno, euskaltzale bezala, eta idazle bezala, eta linguista bezala, eta hori dena, bueno, horrekin denok ados daude, baina gero politikan Jose Luisek ibilitakoa da. Aipatzen denean bere biografia esaten da, eta fundatzailea, baina 77koa eta utzi zuen. Eta gero, egi batasunarekin ere asko edo gutxi ibili izan, gero ibili izan baita ere nola ez, ESB-ko fundatzailea, eta hori dela eta sartu zen HB-en, eta zuzenean HB-en, eta gero Aralarren ere bai, eta gero, bueno, Jose Luis oso genio biziko gizona zen, eta komplejo gutxiko gizona, eta behak gustora zegoenean adoz, baina gustora aldarrikatzen zuen hori, eta alde egiten zuen, eta hori batez ere Arnaldo Otegik karta bat bilaldu zuen. Bai, Jerry Adams eta Arnaldo Otegiren gutun bana irakurri zen. Bai, baina Arnaldorenan, bueno, gauza asko esaten zen, nahiko luze izan zen, nahiko... Baina gauza bat etzan zuen eretzat batez ere interesgarria personaia ezagututa. Zu beti egia esaten zenuen eta zurea botatzen zenuen. Naizta besteak hori gustora ez hartu eta hori ere eskertzekoa da, esan zuen Arnaldo. Nik uste hori ezker abertzalean autokritika bueltatzeko balio badu ere interesgarria da, ezta? Bueno, gero, Txiardegi zer ez da izan, Txiardegi da, ez dakit, gauz asko, baina nik uste dut importantena nire ustez izan dela Euskarari eman ziola garrantzia praktikan eta politikan sartzeko. Eta gero, nik berari esker uste dela, hori, beranaldi batean, abertzale izan da, euskalduna ez izatea ez zela ulertzen. Eta nik uste hor, ezker abertzaleak, bere mesua nahiko zuzen eta hartu duela, eta hori praktikan ere praktikatu dela. Zerbait desberdina esatearren, bere espirituaren askatasuna, bere liburu sorta pilo bat, baina bere hitza batzuk han esan ziren, eta gogoan dut gauza bera esan zuela Gotzon Garatek bere momentuan. Bai Gotzon Garate eta bai Txiardegi ja edadearekin zarrak egin zirenean
labur bilduz esan zuten, Euskara estatu bat merezi du eta behar du. Euskarak estadorik gabe ez du aurrera egingo. Txardegi esan zuen, ez dakit estatuarekin aurrera egingo den, baina estadurik gabe jai du. Eta hori nik uste dut Gotzon Garateri entzutea eta Txardegi bati entzutea zerbait adierazten duela. Un horretan bertan, Sabino Arana Fundazioak sari banaketa egin zuen, Aieteko konferentzia saritu zuten besteak, beste Rosa Miren. Bai, hola izan zen, bai, etorri zen gainera, Irlandako izan zana, ez da lehendakari oia, Bertia Herner, eta horrek ere oihartzun handia izan du, nik uste dut komunikabideetan, eta baita ere estatu mailan, ez da, hain zuzen ere gaia pilpilean dagoelako orain, eta beharrezkoa dana gainera, horrela egotea. Eta nik uste dut, eman zuen testigantza, bai antxe bertan ekitaldian, nola aurretik eman zuen prentsaurrekoa, izan zala oso testigantza nire ustez ona, eman zuen mezu oso egokia momentu honetarako, eta orekatua. Eta arrakasta neurri batean esango nuke bide horretatik izan duela. Izan ere berak nik uste dut esaten duela, beste batzutan ere bai, ez dituela aholkurik ematen. Berak bakarrik Irlandan izan duten eskarmentua edo esperientzia azaltzea baino ez duela egiten. Baina bai pauta batzuk interesgarriak eman zituen, bai mezua Rajoyren gobernuari esanez ezin daitekela momentu honetan gauzak dauden bezala utzi, aurrera egin behar dutela, eta gainera prozesu horiek luzeak dirala, baina etengabekoak, segidan eraman behar dirala. Eta gero denen aldetik egin behar dela alegin bat. Ezin daitekela batek bakarrik edo besteak denen artean egin behar dela. Eta presoena ere, eta berak Irlandako adibidea ipini zuen, presoen egoera ere bazterezinekoa dela eta hori nahita nahiez kontutan hartu behar dela. Eta esan zuen Irlandan izan zala korapilotsuena, sensibilitate asko ere egon zirelaan sofritzen edo bortxatu behar izan zirela eta mundu guztia etzetorrela bat eta baina aurre pausua eman zela eta egin zena eta horri esker Irlandan gaur egunean pakia dagoela bestela etzela egongo. Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua izan zela. Julen, Fakun, ez dakit honi buruzko aipamenik egin nahi duzuen? Bertia Hernen hitzak, edo... Ez, ni batut galdera bat. Zuen edadeko pertsonentzako Txardegi zer zen? Non zen? Karo, segun batzutan badirudi edadeko jentearentzako bakarrik hitz egiten dugula, eta deno jakin behar dutela, ez dakite. Igual horretaz bai sartuko naz, porque hitz egiten nahi zen... Badira beste adibide batzuk ere, baina... Hitz egiten nahi zinen bitartean egia da, pizkat ni neu ere kokatu naz, pizkat Txardegi ze suposatu izan duen, eta oso era pertsonalean hartzen dut Txardegi, lehenik eta bat, Joseba Albarezekin, bere semearekin tokatu izan zaidalako lan egitea kanpoan, bera Herri Batasunako nazioarteko arduraduna zanean, eta orduan, zeharka ezagutu izan dut. Josebaren aita, orduan. Hori ba, niretzat da Josebaren aita alde batetik, eta komentatu izan duzunez nik Txardegiren kasuan gauza bat azpimarratzen dut, eta da, igual pertsonalki de bai, ez? Bera, Euskaldun berria izan da, nola maila horretara heldu izan den, bai euskera maitatzeko, bai euskera tekniko aldetik ere kontrolatzera, ez? Euskaldun berriontzako nola daiteko jarraibidea, ez? Nik esan nuke ez da bere pertsonean importantena, horrelakoak asko izan dira, baina berak euskararekin egin duen militantzia eta konstantzia eta abar eta... Begira, anekdota txiki bat, Martin Ugalde Karakasen bizitzela etorri zen Angelura bere etxera 74an edo 5ean, batan edo bestean. Eta ni orduan banebilen handik eta hemendik, eta gogoan dut Txillardegik, Madariagak, Benito del Vallek eta Irigairairek esan zidala,
Sasi datela. Gero dator, Karrakastik euskaldun bat oso pertsona interesgarria, igual komuniko da zuk ere hor egotea, gero barroko jentearekin ere komentatzeko, eta joan nintzen. Egon ginen, Txillardegiren etxean, zure laguna eta ziren horrako mutil koskorrak, burua handi bat zen, Joseba. Zake gauza nola, perspektiba desberdinak dira. Eta, egin zen bilera Martin Ugalderekin, bilerak eta egitea oso erreza zen, oso gizon erreza zen, eta oso zabala, eta bera nahi zuen, beste askok, edo beste batzuk bezala, egia denok adoz jartzen bagera, eta ez dakizen. Eta amaitu zenean, esan zuen gauza bat ezagaztutzeko. Lehenengo aldiz, izan dut bilera politiko bat euskaraz. 3 eta 4 edo 5, igual 4. Osea, eta, hori, jente horien artean, etzen dudan jartzen, eta hori zen, batez ere Txillardegiri esker. Ze Jose Maria Benito Elbailek, bere euskara, orduan batez ere, bilbotarra zen, eta San Antonen inguruan ikasitakoa, eta Xavier Peña metodarekin, eta nahiko traketxa, eta Julen Madariagarena ere, ezen oraingoa, eta, eneko hori gara euskalduna zen, guztiz, betidanik. Eta hori izan zuen Martinek, eta hori betirako gorde izan dut. Geroztik, bilera asko egin dira euskaraz. Ordura arte ez. Hain zuzen, Txillardegiren omenaldi horretan, Arnaldo Otegiren gutun bat irakurri zen, eta hain zuzen politika, kultura, kazetaritza, kirol, sindikalismo eta unibertsitate esparrotako 50 pertsona ezagun bildu ziren larun batean Logroñoko espetxearen aurrean. Arnaldo Otegi eta Bateragune Auziko gainerako presoen askatasuna eskatu zuten, eta bide batez bildutako eragileek PPri exigitu zioten espetxe politika aldatzeko. Arnaldo askatu, politika askatu plataformak antolatutako ekitaldiaren amaieran, Alfonso Sastre idazleak Otegiri idatzitako gutuna irakurri zuten, 5 hizkuntzatan, gogoratu 851 egun daramatzala espetxean Arnaldo Otegik. Honi buruzko iritzia, Rosamiren? Nik dakidana da, gero egunkarietan irakurri dudana, eta hori biztakoa da, ez dut ulertzen, ikuste dut inork ezin duela ulertu Otegi espetxean egotea, ez da. Hori batzuk daude, gauza batzuk, erabaki barko liratekenak, ez da, eta neurri batzuk hartu eta kaleratu. Eta Otegirena, benetan dagoen gauza bat, ez dana, berriro ere diot, ulertzen ez dana. Eta nola jarrai dezakeen hor, hortxe dago, ez dagoat hor beste komentariorik edo zer esatekorik. Faku. Bai, batez ere hori, ulertezina dela, batez ere kanpotik ikusita, ez da Irlandako esperientzia ikustea, Gerry Adamsek hartu zuen garrantzia prozesu horretan, eta gainera, orokorrean, ez dute zer liderren kontua goraipatu nahi, ez dut uste liderrak ezinbestekoak direla, baina bai, niko gogoan dut, atxilotu dutenean, zergatik, nola, zer leporatu zioten, hori izan zen oso zaila ulertzeko niretzat. Nik aipatu behar dut, kanpotik etorri nintzen, duela 11 urte, Arnaldo Otegi ez dut personalki ezagutu, baina bai politika gintzan oso perfil, oso persona garrantzitsua herri honetarako. Eta are gehiago, zer da leporatzen ziotena, zergatik Espainia mailan ez da galdetzen, Rosamirenek esan duena, nola ulertzen da kartzelan egotea, eta zenbat denbora gehiago. Badirudi Espainian orain, barne ministroko berriak, bere eskaintza da, bai, beteko ditugu gure legeak, hori da bere eskaintza. Legeak, zer dio legeak, non bete behar du zigorra preso batek, ze estatu duen, ala ez duen, ez dago preso politikorik, orduan, zergatik. Terrorismo hitzaren barruan dana sartzen da, baita dana, esan edo preso politiko guztiak. Orduan, zer da, hemen
eskaintza da, hemendik aurrera hasiko gara legea betetzen. Banaka, orduan, eta Arnaldoren, bueno, hor dago, beste gauza inkomprensible batzuen artean, beste bat, ez da? Baina kanpora begira ematen den irudia oso bitxia da. Oso bitxia ulertzeko kanpotik, eta ez, bakarrik orain Rajoyren aginduan, baizik eta Zapateroren abe, bai. Badirudi gauza asko aldatu direla, baina politika gintza eta batez ere espetxe politika kudeatzeko ez da bat ere aldatu, ez da? Hain zuzen Dignidad y Justiziak ikertzeko eskatu du, igandeko elkarretaratze hori ikertzeko eskatu du, terrorismoaren goraipatzea egon zelakoan. Bai, nik uste hor Arnaldori eta Miren Zabaletari eta beste bi edo hiru gehiagori leporatzen diote bateragune izenean biderak egitea eta hori egin zutela eta konartuta eta zertarako egin zuten. Gertatu dena gertatzeko, hau da. Etari, beste gauzaren artean etari eskatzeko bere estrategia aldatzea, armak guztea eta abar. Eta horretarako bildu zirela, eta hori esker, igual, lortu dena, ez da? Baina ez da, hori horrela da, Arnaldo eta beste bateranaguneen sumarian daudenak, ez dira sekulan etatarrak izan. Bueno, bintzat ez etapa honetan. Eta, osea, ez dira etatar presoak. Eta oso zaila da defendatzea hauek terroristak direla eta horregaitik daudela kartzelan. Eta hauek ez daukate biktimak atzetik, eta ez daukate problemarek atzetik, eta ez daukate... Osea, hauek kalean egon beharko ziren, ez ziren seguru asko detenituak izan behar, baina izan behar ziren, kalean egon beharko ziren aspaldi. Ez euro bakarrik, beste sumario bat ere hor dago, eta hori dela eta hainbat jente dago kartzelan. Sumario 1888. Horiek ere ez dira sekulanetakoak izan. Esaten dute, egintez dutela ez dakit zer eta aginduta. Baina, bueno, ez daukate holan, ez dakit, akusazio zuzenak, terrorista bezala, eta batek ez dakizeko administrazio kontseiluan zegoela, besteak ez dakizegunean ez dakit norekin bildu zela, besteak, eta daramatea urte pilo bat, kasetaria dira batzuk, eta beste batzuk ez irakasleak, eta beste batzuk, eta hori ere erdi astuta dago. Osea, Espainiko gobernu hau lehenengo pausoak emateko ez du ezer egin behar. Osea, egia errazoia duzuzuk, esan duzunean, hau egin jagon beharko zela. Osea, sozialistak ere horri asunto honetan ez dutela ondo jokatu. Baina hauek hasteko, hauek kalera, eta Arnaldo barnean, noski. Ez Arnaldo bakarrik, Eta gero, batzuk diote, Arnaldo hor barruan merituak egiten ari da, eta denon artean egiten ari gara hor beste Mandela bat, eta ez dakizu, ez da, hori ez da Arnaldoren errua izango, ez da? Bueno, nik uste hasteko hori, eta gero beste presoak, gaixo dauden presoak. Bere kondena osoa beteta edo kumplitua daukatenak. Eta hainbat, eta hori dela eta igual 200 kristau kanpoan egon beharko ziren ezer espezialik egin gabe. Hori esan da, nik uste dut ulertu behar dela ere, baita ere, arain egun egin zen, joniga egia esateko emaztearen referentzia neukan buruan. Bezerril eta bere emaztea hilak izan ziren tiroka Sevillako kaleetan. Kontxo. Ez dakit nola egin den epaiketa, eta ez dakit proba nolakoa izan ziren, nola lortu ziren, baina benetan, ekintzaile horiek, kalean ez egotea normala da. Zan daigun, ezin da dena batera zaku berean sartu. Militanteetako militanteak izan direnak, eta ekintza gogorretan egon direnak, badakite euron prozesua desberdina izango dela. Baina hau bestea.
Bai, horren hildotik igual, hasi gara pizkatote giren kasu ez berbetan, eta nik horren inguruan aipamen bat egin nahi nuen, ez? Eta egia da, jotzen dela askotan igual personalizatzera, daudelako preso batzuk, gitxiago ulertzen dana, igual pizka bat lerro horretatik, ez? Aipatu da, ni bai egon nintzen horrelako sumario batean, gestorakoan, eta 22 kide nireak, ni kanpora joan nintzen argudio berdinengatik, beste 22 horiek barrura joan ziren, eta horrela, beste hainbat, ezin gara joan orduan kasuz kasu, nik uste dut hor pilatu izan dela, kasu batzuk benetan tristeak izan direnak, oso argigarriak benetan gauzak nola egin izan diren, eta ze justizia egon izan den, porque nik uste dut hori izan dela kontua. Legea badau, legea ere malgutasunez irakurri daiteke, ez? Eta hori da azkenen urtetan gertatu izan dena, ez? Legea izan da txikle bat, eta orain behar nuen amendik tenkatu, tenkatzen nuen. Behar dut beste aldera, orduan, azken finean, nik uste dute, bai, legearekin, legea eskuan, gauza asko konpondu daitezke, lehengo ataka batean behintzat, baina bai eskatzeagatik, ez? Eskatuko nuke Espainiar autoritateek ere pizka bat justiziaren printzipio pizka bat saiatzea berriro ere interpretatzen, ez? Zer da eurentzat justizia, zer da eurentzat entzutegi nazionala. Porque legeak bestera batean aplikatzen badira, baina hor geratzen bada entzutegi nazionala, hor geratzen badira epaile horiek, hor geratzen bada horrek egin izan duen jurisprudentzia edo markatu izan duen hildoa, espero dut berriro ere urratsak ematen badira ia definitiboak eta beti aurrera izatea, ez? Eta ez ustea atzerago nolabaiteko mina antipersona batzuk entzutegi nazionala bezala, beste edozein momentuan, beste edozein gertakaeren aurrean, beste edozein interesen aurrean ere aktibatu daitezkeenak, ez? Hor badoa geratzen entzutegi nazionala, inkomunikazio legeria, legeri antiterrorista guzti hori, bildurra emango liake, hor geratzea instalatua eta pizka bat baita ere ahaztea, ez? Hain zuzen Jorge Fernández Díez, Espainiako gobernuko barne ministroaren atzoko hitzak kongresuan, indarkeria utzi nahi duten euskal presoen banakako bergizarteratzea, Fakunek aipatu du, sustatuko dutela, legedian oinarrituta, egoera berriak eskaintzen dituen aukerak baliatzeko politika inteligentea izango dela. Esan du hitzez hitz, presoek babesa eman dio eta ziuk garai hau baliatzeko eskatu zion, eta ikuspegi zabalez arituko dela esan zuen, ez dakit nola ikusten duzun jarrera hau, Rosa Miren, berria da edo aurrekoaren jarraipena? Bueno, ez dakit, oraingo gobernutik datozen, heldu zaigun feedback hori, ez da, nik uste dut era askotakoa dela, ez da. Eta batzutan, segun eta nork berba egiten duen, batez ere gobernutik kanpo PP-koena baldin bada, ikusten dugu gogorra dela. Rajoirena ere, behar bada, beste maila batean gelditzen da, berak zuzenean ere ez badu oraindik hitz egin, baina bai bere ministroen bitartez gauzak esan izan dira. Ez da gauza berdina, igual batek esaten duena eta besteak esaten duena ere. Baina barne ministeritzakoak esan zuenak atzokoak, ez da, nik uste dut interpretatu behar direla, behar bada kontestu batean, ulertu behar da ere PP-ek eta ez da inundik ere ez da nik PP-ren alde jokatu nahi dudanik, ez da gutxi hau ez da, baina gobernua daukan momentu honetan daukan papera delikatua da hasteko bere partidoagatik, ezta? Orduan nik ez dut uste gauzak urratzen eta nola nahi esaten eta egiten hasteko aukera izango duenik, bestela denak gainean joango lirateke gainera eta orduan kaltegarria ere izango litzateke. Baita presoentzat ere, ezta? Orduan uste dut hor prudentzia bat behar dela. Eta zentzu horretan nik irakurri ditudan hitzak esan zituenak atzo, uste dut hartu behar direla zentzu baikorrean. Uste dut, zentzu baikorrean. Badakit igual gogorra gertatzen dela, segun eta non entzuten dira, banaka joan behar dela eta bakoitzak agertu behar duela bere damua eta abar,
baina bestalde, presoen kolektiboak alde batera utzita Otegi eta aipatu dituzuten kasu hauek, zatik hoien niretzat kalera joan behar dela, baina behar bada ez dakit Urkullu edo norbait izan zen lehengogunean esaten zuena pedagogia bat, ezker abertzaleak ere pedagogia bat ere zabaldu behar duela presoen artean eta horrela, eta behar bada, hortik jo beharko litzateke ez da. Orduan, ikuste dut, begiratu behar dirala gauzak alderdi alden, gauzak eskuratu behar aldiren neurrian joan behar dugula edo joan behar dela, eta irakurketak ez ezkorregiak baino hobeto dela bilatzea berzein den elkartzeko bidea eta batzuen artean eta besteen artean. Zentzu horretan esan nahi dut nik atzokoak niri gaizki ez zitzaizki dela jausi. Uste dut, nolabait, ondo bezala hartu behar direla. Eta esfortzua alde guztietatik egin behar dela, batetik eta bestetik ere bai. Baina, klaro, bestalde, ikusten dugunean, eta ez da gauza berrikin ateratzeagatik, baina ikusten dugunean zehari den gertatzen gartzonekin esate baterako momentu honetan ere, eta nor dagoen Auzitegi Nazionalak eta aipatzen zuen Julenek, ez da, zela dagoen estatuko giroa eta hor daude indar faktiko horiek. Horregatik esaten dut, igual, pixka bat ibili behar dela, malgutasun horrekin batetik eta bestetik gauzak lortzen joateko. Eta nik nahiago dut ikuspegi, esan dudan bezala, positibo bat eukitzea. Zuk, Fakun, nola ikusten dituzu hitz horiek? Ikuspegi positibotik edo... Bueno, behintzat aurrera pausu txiki bat da. Behintzat duela urte batzuk ezin genuen, ez da imaginatu ere alderdi popularren gandik olako adirazpenak. Baina berriro diot, nik ez dut uste, badakit alderdi popularra zer den, eta zer espresatzen den, eta ze iragana duen, eta hori nik personalki ezin dut ahaztu, baina garaiak eta momentua orain daukagun egoera kudeatzeko, derrigorrez kudeatu behar da. Hemen ezin dute isladatu erabat garaitu dugula espresio terrorista bat, hainbat komunikabideetan aipatzen dena, ze egoera oso larria izan da azken 10 urteetan, batez ere eskubide zibilen urraketak, naiz eta dana isildu, dana estali, kanpora begira, hemen ematen du, behintzat, ni argentinarra izanik eta kanpotik etorrita beste prozesu desberdinak ezagutu eta gero, ikusten dut Auzitegi Nazionala gaur egun, Audientzia Nazionala gaur egun, ematen du transizioa, frankismoaren transizioa iaz egin zela. Hau da, gaur egun bertan daudela, bertan aplikatzen dituztela legeak, dira aurreko prozesu bateko jendea, hau da, ez dira demokrazian oinarritutako jendea. Edo behintzat legedia. Ikusten dira, sententziak ikusten dira, zigorrak, eta ohitura hartu dugu edo zer pertsona izan daiteke epaitua terrorismoaren aitzakiarekin. Naiz eta liburu idatzi, naiz eta batekin bildu egoera leku batean. Orduan, hitzak bai, baina ikusi beharko da ze denborak markatzen, ze abiadura izango duen. Ze badakit, behintzat personalki, Estatu Espainola azken bola honetan oso eroso egon dela gatazka alimentatzen beste modu batean, ze azken batean kriminalizazioa erabat orokorra izan da Euskal Herrian, eta hori da nire zailena ulertzeko. Jartzen naiz Madrilgo herritarren baten buruan, ikusten dana, eta hementsa ez dira lehertzen lau kotxe hilero. Hemen, ze irabazi dugu, baditugu 800 herritar kartzelan. Orduan, hori baldin bada irakurketa, ze irabazi dugu? Ze irabazi dugu, baina ezagutzen duzu ondarru, ezagutzen duzu hainbat herri non bapatean ilegalizazio esker geratu dana hankaz gora. Orduan, nola kudeatzen den Espainian olako momentua da, behitu, igo gurdian eta
jar zaitez konpontzailearen papera. Hori izan daiteke, eta espero dut ala izatea, batez ere Europatik eskatuta, Europatik bultzatuta. Ze argi geratu da nazioarteko bitartekarien hitzak eta agerraldia oso garrantzitsua da, batez ere munduari begira. Eta Espainia, beldurra zein da, herriak orain hitza eta erabakia izatea, edo behintzat zein da beldurra. Hemen orain zabaltzen diren aukerak asko dira, eta ze beldurra diote referendumo bati, edo galdeketa bati, edo benetan jendeak adiraztea, eta horregatik sartzen dira, exiliatuen kontua, zenbat jende joan behar izan zen Euskal Herritik beldurragatik, eta orain, gauza asko zabaltzen dira, baina nik benetan bihar zenide bat bizitza utzen baldin badu errepide batean Kadizera joategatik, hor ez da ezer konpondu. Eta hor beldurra hor dago, edo zein momentu gerta daiteke berriro, eta hori da benetan gure herrietan, nire herrietan ikusten dudana. Gauza oso gutxi aldatu direla. Bero, oraintxe emango dizuet hitza, Jose Felix eta Julen, iragarki tartetxo bat ingo diogu, eta oraintxe gara bueltan. Jorge Fernández Díez, Espainiako Gobernuko Barne Ministroaren atzoko hitzak, Kongresuan egin zituen hitzak aipatzen ari ginen, presoen inguruan ikuspegi zabalez arituko dela esan zuen Jose Felix, eta Ezker Abertzaleak ondoren hitz egin zuen honi buruz, adierazpen hauei buruz, eta esan zuen, aldaketa bat ikusi dutela behintzat horietan. Barne Ministroa beti izaten da alderdi batean gogorrenetakoa, ezta? Eta bere delegadoa lurralde autonomoan ere, bai, Urkijo jauna berak ere. Alde hortatik, ulertu behar da, hauek ez direla, eta gaina Fernández Díezek gainera bera perfila dauka nahiko integristarena, baina beste aldetik esaten dute zintzoa dela, bere ikuspuntutik begiratuta. Atzo agerraldi horretan, aipatu, ez dakit bildukoa dela, bildukoa bai, baina ez dakit ze alderdien izenean, hitz egin zuen eta aipatu zuen presos politikoz hitzak. Amaiurrekoa da, ez da? Eta ministroa bererala kontra jarri zen, eta aipatu zuen ni lehen aipatutako bikote hoien hilketak. Iker Urbina. Bai, baina aipatu zuen Jimene Becerril eta bere emaztean, eta kontxo, nik uste batez ere Ezker Abertzalean eta Euskaldunen artean eta onartzen hasi behar gerala baita ere, eta terrorismoa egin duela. Badakigu preso politikoa direla, batez ere subjetiboki motivazio politikoa direlako. Hori ez du inor zalantzan jarriko, ez da? Sartu ziren estrategia batean, eta noiz hasiko gara estrategia horri buruz hitz egiten. Ze, etaren ibilbidea luzea izan da. Eta ez dakit noiz hasi zen hausnarketa, eta hausnarketa horrei esker, etorri dena. Eta hor Arnaldo eta beste batzuk parte handia izan dute. Baina besteok ere jakin beharko genuke, erreflexio hori nolakoa izan da. Bakarrik galtzen goaz eta utzi behar dugu, eta edo zerbait gehiago dago. Nik nahi dut pentsatu gehiago egon dela. Eta gehiago egon dela, eta beste gauzaren artean seguru asko pentsatu beharko, asmatu beharko zuten, edo erreflexio horretan sartu beharko zenia politikoak hiltzea, beste alderdi batekoa direlako, eta bakarrik mina, eta egiteko, eta bere gobernua ez dakit nolakoa delako, eta bere juezak, hori legezkoa den, ez bakarrik praktikan, moral iraultzaile batean ere bai. Eta hor gauza asko daude egiteko eta esateko. Eta Ezker Abertzaleak eta berak ez badute hori egiten, kanpotik egingo diote eta txarto. Eta hor Urkulluren adierazpen batzuk ere, ni nahiago nuke adierazpen horiek beste batzuk egitea. Sartzen badira beste batzuk, beste hori autokritika egiten, askoten egin da, hori badaki, txartu.
Ezker Abertzaleak, ez dakit zen momentuan, lehen bailen esango nukenik, ni ez dakit, segura asko oztopoak egongo dira, baina hasi behar da, esplikatzen ze gertatu izan den, Ordoñezen hilketarako ze analizia egin zen, eta ze erantzunak egon ziren gero, eta gero Jimenez Becerril eta bere emaztearena. Claro, hori ere kontuan izan behar dugu, eskatzen dugunean, egia da zuk aipatu duzun bezala, tribunalak, Audientzia Nazionala bera hasieratik da irregularra, top antzekoa. Eta jueza badakigu nolakoa diren, eta ez bakarrik euskaldunen aurrean. Eta hori dena egia da, baina hori ez dago gure eskuetan, momentuz behintzat edo, baina bestea bai dago gure eskuetan. Eta zibergara hontaz hitz egiten. Eta gero, banaka, lehen esan dut, kartzelan daudela, eta atar ez direnak, eta izan ez direnak, eta kalean egon beharko zirenak. Eta esan dut baita ere, eta atar militantea badakite, erortzen direnean, erortzen direlako luzaro. Eta ez dute esango, kartzelan sartu naute, badakite euren planteamentotan hori presente dagoela. Baina ni bai hor badagoela, hori da beste eztabaida bat. Ia kolektibo horrena, denena, nola kudeatzen den, nola manejatzen den. Eta hor, banaka eta pertsonalki nahi duena egitea, bere eskubidea du egiteko, baina ni uste bestea askoz interesgarriago dela. Baina hasi behar gara, denok, Ezker Abertzalean, denok daude prez onartzeko etak terrorismoa egin duela. Eta holako, eta batez ere ni esango nuke horrelako zenakulo txikietan konbeni dela holako gauzak kaleratzea, ez da? Dudari gabe, nik hau galdetzea, suposatzen du, ni badauzkatela hor nire erantzun batzuk, baina ni naiz nire erantzunen aldeko militantea bila. Nahi dut, jentea pentsatzea. Eta ibilbidea ikuste begiratzen denean, ibilbidea osoa begiratzea, ez da? Eta ikustea, hor, eta ni seguru nago gainera, barneko eztabaideetan horrelako gauzak atera direla. Hori, dudarik gabe. Julen. Hor mai gainean jartzen den gai horrekin nik esango dudana da, duda barik etorkizun batean nik bai pentsatzen dut, hainbat gauza errebisatuko direla. Gaur egun oso goiz da dana rebisatzeko eta horretarako gainera nik uste dut eskenatoki bat eman behar dela, izango zara egia batzorde bat, ez? Egia batzorde bat, azken finean, hemen herri honi zor zaio egia, tribunalek eman ez dioten egia, porque suposatzen da ere Audientzia Nazionala justizia eta egia bilatu behar zuena, baina egia esai horren beste inporta, baina bilatu du bere justizia, inposatu du bere justiziaren kriterio, ez? Orduan, nik bai uste dut, errebisio bat egongo dela, egongo dira, espero dut, horren alde borrokatu beharko gauzan, agente ezberdinak, herri honetan mina eta sufrimendua eragin dutenak, eta polita izango zen norberaren errebisio bat egitea, ze motivazioengatik edo garai hartan ze pentsamendua, ze arrazoiak edo ze agrabioak sentitzen zuten hori egiteko, edo inkluso kalkuloak, ez? Baina horretarako nik uste du denbora pasa behar dela, ez dakit asko, baina atzo egindakoa zaila da errebisio bat egitea, ez? Orduan, nik gauza batzutako, relatoa eta horrenbesteko presa dagoela, guazen ja inposatzera, gaina hori ematen du, ez? Dagoela, guazen inposatzera relato bat, herri honek egingo du pixka bat egiaren agerpen bat, eta egia horren inguruan nik uste dut errezago izango dela, hainbat errebisio egitea, eta egoera justo edo behintzat irakurketa justo batera heltzeko, ez? Pizkat erretomatu nahi dut beste gai bat, eta esan pizkat jarrera individualen edo pizkat banakako neurriak hartzearena presoen inguruan, ez? Presoek banan-banan eskatu izan dute bere eskubideak onartzea eta Euskal Herrira hurbiltzea, ez? Eta hori izan da jardun individual bat, ez? Aresek esaten zuen, pizkat horre joku bat egiten dut nik, bere hitzekin, baina esaten zuen. Izan da, ikuspegi kolektibo batetik egindako eskaera individuala, ez?
esateko ikuspegi kolektiboa zela garrantzitsua, ez? Baina nik aldrebez esan dezakete, eta izan daiteke ere ikuspegi individual batetik egindako ekimen kolektiboa. Nun dago individualtasuna, non dago kolektibotasuna, zergatik kolektiboa, zergatik individuala, ez? Eta honekin gauza bat esango dut. Nik uste dut, herri honetan onartuta dagoela preso guztiak ez direla batera etorriko amnistiaren egun batean autobusetan, eta herrietan preso guztiak jasoko direla txalo eta besarkaden artean, ez? Ez dut, uste hori ja inori pizkat, eta hori izango zen amnistiaren kontzeptu epiko eta irreal bat ikusten dut, ez? Baina beste alde batetik ere pentsatzen dut, Espainiar autoritateak oso errez daukatela pizkat ideia hori eraso bat egiteko, eta da, astea individualki preso batzuk kaleratzen. Badaude preso batzuk bihar bertaina hasial izango zirela kaleratu. Nahi duzue banakako tratamendu bat? Bihar bertan hasi. Eta hasi preso batzuk kaleratzen eta seguramente inork ez dio kontra egingo, eta inork ez du esaten, ez guztiak eta batera kaleratu arte. Inor, Jiménez Los Santos, interkonomia, eta zegoen mundose kolunistak, eta ez ez. Herri honetaz hitz egiten ari, eta pizkat hemen dagoen percepzio soziologikoa. Herri honetaz ere bai, foru batzuk hemen dauzkate buruak, Bueno, orduan, foru horiek izango ziren, azkenengo mohikanoak eskatuko zutenak inolako mugimendurik ez egotea, ez? Eta kontrasan handi batekin. Jente asko, eta mendekun bila, Arnaldo Otegirekin dago jendea minduta, zergatik. Lehen pertsonalizatzen ari ginen, Pablo Gorostiaga, herriko alkatea. Beste egunean segiten du kartzelan 70 urterekin, eta beste egunean gainera egon behar izan zuela deklaratzen Araialdeko 19 pertsona hauen epaiketan, bere udaletxeko osaketan ez dakiz ze iztiluak eragin zizkielako PPko zinegotzei ere ez dutenak frogatzen. Hori alda justizia, hori alda... Gauza bat esango dizut, iraultzaileak badituz beste bete behar batzuk ere bai. Osea, iraultzailea beti ezin da egon, esan ez, guk, baina, etzaia gu baino txarragoa da. Nik autokritika egin dute, ez? Eta esan dut lehen igual mantentzen ziren posizio batzuk gaur egun igual ez dira mantentzen, ez? Eta nik uste dut etengabeko autokritika batean, ez dakite iraultzailea dena, ez? Ni abokatu gris bat naiz, ez? Baina iraultzaile bezala jokatzen du. Euskal Abertzalean izenean ez naz ausartzen berbaiten. Sartzen iraultza egitera, iraultza izenean borrokatzea, zure buruari jartzen diozuz obligazio batzuk, etzaia jartzen ez duenak, etzaiak mercenarioekin mobitzen da, Rasero berdinekin espero dut ez neurtzea, baina, azken finean esaten dut, azken bola honetan esfortzu autokritiko eta errebizio bat ematen ari da sektore batetik, eta besterik ez bada, nik gustatuko litzaidake hori edatzea pizka bat, eta beste batzuk pizka bat ikastea eredu edo adibide horretatik, ez? Hain zuzen ere, Urkullu Katzo bilera izan zuen Rajoirekin, lankidetzarako proposamena luzatu eta bakegintzarako konpromisuak eskatu zizkion, gogoratu aurreko astean ere Patxi López izan zela, eta Basagoitik ere, egun hauetako batean egingo du bilera Rajoirekin. Zer nolako inpresioa bilera horretatik, Rosa Miren? Urkullu atera ondoren, eman duen mezua inpresio onarena izan dela, arkitu duela Rajoy errezeptiboa, eta hori presidentea den aldetik, estadoko presidentea den aldetik, unik uste dut gauza ona dela. Ulertzen dalako, Urkulluk esaten duenean errezeptiboa arkitu zuela, hemengo giroa hitz egiten duela, hemengo kontestua edo testu inguruaren arabera, hemen kokatuta. Eta ondo entzun zituela Urkulluk esan zizkion gauzak. Eta hori da, dakiguna Rajoyri buruz, dakiguna da Urkulluk berak esan zuena eta eskatu ziona. Eta alderdi horretatik nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzaleak alde batetik agertu du bere lehen ere egin zuena,
eta nik uste dut herri honetan aurrepausoak emateko aukera ere zabaldu egin dutela lehen, eta orain ere zabaltzeko eta gauzak biguntzeko aukera ere emango duela. Alde batetik, egoera kontutan hartuta dagoen egoera ekonomikoa hemen bertan, eta neurri batzuk hartu behar direla, alderdi horretatik, kolaboratzea edo behintzat laguntzea zenbait gauzetan, eta batera joatea hemengo depresioa, larriegia eta garratzegia ez edin izan, zetik bide horretatik goaz, eta horren truke ere lortzen baldin bada, hemen orain erabili dugun gaiaren inguruan eta pakiaren inguruan sortzen baldin bada horrelako harreman bat eta laguntzen baldin badu, nik uste dut hori ongietorria eman barzaiola eta gainera pozgarria dela. Hortik aurrera gero ikusiko dugu, baina zer nolako pausuak ematen diren, baina eta ze gertatzen den eta Rajoik berak zer egiten duen. Baina horrela egotea eta gainera badirudi nahiko luzea izan zala eta lasaia euren artean iritziak eman eta berba egiteko aukera izatea, nik uste dut momentuz hori ondo dagoela eta guretzat mesedegarria. Nola ikusten duzu zuek Eusko Alderdi Jeltzalearen jarrera, Fakun? Argazkitik kanpo geratzen baldin bada galtzeko asko izango duela alde batetik, eta gero protagonismo bila. Orain danak kudeatu nahi dute egoera horretan, eta danak izan nahi dute egoera honen aita, edo behintzat bideratu zuena edo protagonista modu batean esateko. Politika gintzan kokatuko nuke bilera, esan nahi dut zergatik Rajoik hartzen du hain ondo Urkullu eta zergatik izan duen bere jarrera amaiur taldekinengan, esan nahi dut batzuk zuekin ez dut hitz egingo, ez dut zertxekin nahi, eta politika gintzan, baina EAJak orain arte eramaten duen bidean ikusten dut, politikan ikusten dut, protagonismoa orain danak kartak mai gainean daude, azken bi hauteskundeen emaitzak asko esan dute, eta nik lotuko nuke, EAJaren barruan, entzun ditut adierazpenak, Ana Sagastirenak, berak egingo zuela edo zer gauza Arnaldo Otegi lehendakari izan ez dadin, eta orduan, beldurra batean, maila instituzionala galtzeko eta poterea galtzeko arriskua. Eta nire uste apalean EAJaren izaera orain arte izan da potere eskuratzea, baino ez. Orduan, poterea galduz gero. Hori persona baten hitzak ez dut uste horretik jarrai daitekenik eta aplika daitekenik alderdi guztiona. Ez da persona batek esan bazuen zerbait, danok esaten ditugu askotan, txotxolokeria handiak, ez da. Baina, dena den protagonismoa nik ez dut uste protagonismo bezala hartu behar denik, nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzaleak betik agertu duela herri honekiko kezka eta horren alde alegindu dela, eta momentu honetan dagoen daukan indarrarekin eta daukan posizioan, kongresoan, gauzak lagundu dezakeela herri honen alde gauza onak egiten, ez da, eta nik ez nuke esango hori protagonismoa denik, ez da, hartu du momentu batean protagonismoa, baina nik uste dut jarraikoa dela urteetakoa eta betik agertu duela, ez da, herri honen alde egin duela, eta betik bilatu duela, eta hori bakarrik herri honentzako ona, orientasuna, ez ekonomikoa bakarrik,
bakarrik, baizik baita ere biztanleriarentzat etapakearen bideatik nik uste dut betik ere saiatu dela. Hori ezin daitekeela esan hori protagonismoa bilatzea denik. Bai, bakoitzak izango du bere iritzia hori argi dago, eta herri honetan, gainera, aberasgarria da, bakoitzak bere iritzia izatea. Nik ez dut inoiz entzun EAJaren aldetik, Anasagaztiren hitzak errefusatzen, edo ez dut, berak esandakoaren ondoren ez dute ezer gehiagorik entzun. Iruditu zait, bai, batzutan, Urkullu da burua, baina batzutan Arzalluzek egiten duen bezala, Anasagaztik esaten dituena bereak, baina asko zerbait adierazten du, baina, sin más. Jose Felix, nola ikusten duzu jarrera hori? Ikusi genuen momentu batean, Rodríguez Zapaterok Urkullurekin oso harreman onak zituela, eta momentu batean, mi amigo Inigo esan zuen, ezta? Uste, Inigo esan zuela, mi amigo. Ez ahaztu, Rajoy lehengo egon zala Patxi Lópezekin. Gero egon dala Urkullurekin eta bihar Basagoitirekin egongo dela. Osea, hau, eta ez dakit Bartzinarekin egon den edo egongo den. Eta segurazko egongo da baita ere, horri ez beste garrantzirik espezialik eman. Baina, adibidez, bihar Basagoiti elkartuko da Rajoyrekin, eta EAJ, PP eta PSren arteko elkarlana proposatuko dio, edo hori bultzatzeko proposatuko. Basagoitik hori argita garbi utzi zuen hasieratik. Gipuzkoa Diputaziorako kasuan, utzi zuen gu prest gaude EAJari laguntzeko bildukoek horrez izateko. Basagoitirentzat hori erresa da, eta normala iruditzen zait, hori, normaltzat hartu behar dugu. Eta normaltzat hartu behar da baita ere EAJak bere alde jokatzea, nola ez? Eta EAJaren klientela, eta Ezker Abertzaleko klienta neurri handi batean, berdina da. Zati bat behintzat, zati batzuk dira, segun nola, eta, normala da, alde hortatik normala da. Gero, hartu emana lasaia izatea Rajoy eta Urkulluren artean kontrakoa izango zen zaila. Ze biok oso sentido horretan oso lasaiak dira. Horreri nik ez diot garrantzia handirik ematen. Eta seguru asko gustora egon dira, eta orduan zer ateratzen duzu bilera honetatik? Ni ez diot garrantzi handirik ematen, hori nahi dete esan, eta gainera ateratzen dira handik, eta bakoita esaten du nahi duena, eta segun irakurtzen dezun, esan du hau edo bestea. Ikusten dituzuz titularrak, eta hau ez du, honi buruz benetan ondoriok ateratzea egiten zaite zaila. Ordea, Urkulluk Madriden protagonismoan bila ibiltzea ez zaite arraro iruditzen, eta segurazko jarraituko du lehen bezala, aurreko gobernuarekin bezala, eta gainera neurri batean krisia ekonomikan aurrean EAJaren irteerak eta PP-koak ez dira oso desberdinak izango. Eta gainera ikusi da baita ere Rajoyk nola Katalunian ziukin ondo konpontzea nahi duela, eta segurazko saiatuko da EAJarekin ondo konpontzen hemen. Gerokoak eta hauteskundeak gainean daude, eta Arnaldo Iribildurra izatea seinale ona da, eta abar, baina horrarte. Orduan ondorio batzuk atera dituzu. Ez dakit ondorioak erantzuteko beste. Esan, Jule. Ni bebai oso interpretatibo ikusten dute bilera, ondorio politiko asko atera daitezke, baina igual bai, hori ez jokua azken finean Urkulluk egiten duena da, zuzenean harremana daukate Madrilekin, ninez Euskadiko ordezkaritza, erkidego autonomoko ordezkaritza, horrela hartzen nautelako, eta pixka bat igual sokoratu Zapateroren garaian Patxi López, azken finean nik ez dut zure bitartez ordezkaritza hori egiten, baizik eta zuzenean egiten dut Madrilekin, eta orain kasu honetan igual berdina ulertu daiteke Basagoitirekin, Basagoiti alde batera uzten dut eta ni zure jefearekin hitz egiten dut, horrek, ze ondorio, ez dakit, protagonismo edo pixka bat irudikatu, azken finean politika ere irudia da, eta simbologia da, eta nik uste dut hor simbologia bat badau.
igual galdera ez da horren beste Urkullu eta Rajoy, baizik eta igual galdera da Basagoiti, ez? Ez da, atera ia mai gainera, eta bueno, zein da berari geratzen zaion jugada, zein da Euskadirako daukan proposamena, zein da bere Nafarre kideekin daukan harreman maila, zein da bere figura ere indartuta badago Pepe barruan. Euskadi da lurralde, Euskadi, bueno. Hiru herrialdearen bakarrik. Ez esateagatik erkidego autonomo Euskadikoa, ez? Ez berdintzen dut Euskadi eta Euskal Herria. Euskaldunen artean, hau nik uste bereizti behar dugula, kontxo. Euskal Herria eta Euskadi. Bueno, Euskadi bera ere etarentzako beti izan da Euskal Herria. Osea, que izan da igun... Beste garai bateko... Bueno, beste garai bat, beste batzuk, beste modu batera jokatu dutelako, eta Euskadire ematen diotelako zeukan zera, konotazioa, baina... Bueno, nik Euskadi da, ezberdindu nahi duen azken finean, Basagoiti dalako Euskadiko burua, ez? Bai, terminologia handik... Batez behar, alako... Ez, eta azken finean hori esaten nuen, ez? Eta lotuta igual beste elementu batekin, eta da, Basagoiti egiten ari dela PP-ko urrengo ponentzia, ez? Ponentzia politiko urrengo kongresuan eztabaidatuko dutena, eta berak ere indartzen du Espainia nazioaren berrindartu edo berrabiarazi nahi dutela kontzeptu horren potentzialidade guztia, ez? Bueno, nik ikusten dut, igual Madrilen horrek badoka publikoa Euskal Herrian, gero eta publiko gitxiago daukala estimatzen dut, ez? Basagoitik errepresentatzen duena Euskal Herrian beti egon da, Eskubi, basko-espainolista beti egon hemen, osea, ez da harritzeko, Baina sokoratuta, ez? Ez da ikusten orain oso, eta horregatik igual dator esatera, ez PNV eta PSOE-rekin nahi dut hemen pixkat zentralidadea berriro eskuratzen dudan, ez? Dena denik gauza bat daukat. Galdera bat egiteko hemen. Ematen du, ardura bezala agertzen dezutela, Urkullu bat Madrilera joaten dalako, eta egiten duelako presidentearekin, eta protagonismo bilatzen duela, eta argazkian ere agertzea. Nik uste dut, azken finean, hori da danok nahiko genukena, ez? Alderdi guztia konpromiso bat eukitzea pakearen aldeko prozesu honetan. Eta ez, baina danok egin ezkeroz alde berdinetik eta bultza eta indarra pakearen bila joaten baldin magera danok, hori nik uste dut, azken finean, mesedegarria dela. Ez dela horren beste errezelo egon behar, egon dalako, berba egin duelako, nahi duelako, alderantziz baizik. Nik uste dut eskertu egin barko litzatekela, ez? Alde egiten duelako. Basagoitik egingo dion proposamen horretan, hau da, PP, PS eta Eusko Alderdi Jeltzaleen arteko, lankidetza horretan, proposamenarekin joango da, baina aurretik hitz eginda dagoela uste duzu? Proposamen hori egiteko? Ez dut uste. Ez zaiti duritzen, hemen egongo direnik, esan duzu aurretik, kozinatua zerbait egongo dela. Neri duritzen zait, ez, baina hala eta guztiz ere, nik neok eta nire iritzia da, pentsatzen dut, horrelako zerbait egingo balitz ere, mesedegarria izango litzatekela, badakidalako EAJak egingo lukeela herri honen pakearen alde. Eta gainera ikuspuntu abertzale batetik. Eta jokatuko luke fin. Eta lagunduko balu prozesu horrek benetan bideak zabaltzeko eta beste dauzkaten errezeloak biguntzeko ongi etorria izango litzateke, nire uste dut. EAJan barruan ere denen iritziak ez dira berdinak, hori argi dago. Osea, gai honi buruz eta beste gai batzuei buruz, eta niretzat galdera da, urrengo hauteskundeetan, Amaiur, edo eukiko den izenarekin, eta EAJ, erkide honetan, indar importantenak ateratzen badira, ia kapaz izango diran, bai EAJ-koak eta bai ezker abertzalekoak ados jartzen gobernua osatzeko. Hori da, hori bai dela niretzat erronka. Zein da? Zer nahi nukenik, ados joatea. Zure erantzuna. Nire bildurra da,
bai EAJ-an eta bai ezker abertzalean askok, edo batzuk, baina presente dauden batzuk, oso presente daude batzuk, edo zeinekin lehenago bat egitea euron artean baino. Eta uste duzu hori gertalitekela? Horren bildurra badut, eta esaten denean adibidez, deian irakurrita daukat. Urrengoko gobernuan, Gasteizko gobernuan, gobernua egin beharko zen gutxienez 3 indarren artean. Ez gara, tontua, zuk esaten ari zara, ezker abertzalearekin ez. Eta gainera, lehendakari EAJ-koa eta beste biok minoritarioak. Eta suertatzen bada, Arnaldo kalean edo ez, ezker abertzalea, lehengo indarra izatea, EAJ-koek prest egongo ziren goberna osatzeko, baina ez lehendakaria jarriz? Zuze uste duzu? Ni bildurra, ez dute ba, ni horra, nahi nuke... Espero nuke ez gertatzea, ez dakiz irakurketa... Afiliatuak eta baseak eta botanteak, bai bateanak eta bai bestearenak, pultzatzea gobernu hori. Ze Euskal Herria, batez ere Euskal Herria izateko, Euskaldun Herria, behar du, estadua momentuz ez da posible izango, baina gutxienez gobernu hori. Eta agerian geratu da, ez dala berdina EAJ-ko egotea, edo PSOE-ek egotea, edo PS hemen deitzen dena. Baina alderantziz ere bai, nik irakurri eta, ez dakit irakurri, behintzat nik uste dut oso inpresio orokorra dagoela gizartean, ezker abertzalea, eta, hau da, katalanen arteko bezalako pakto bat egiteko prest egongo dela. Hau da, sozialistekin, EAJ-rekin baino lehenago nahiago duela. Segurazko gainera ez da nahiko izango. Sozialistekin bakarrik ez batzuk eta ez besteak ez dute nahiko izango. Baina nik esango nuke momentuz, hori nabarmenagoa dela EAJ. Bueno, Fakun eta Julenen iritzia eta maitu egin behar dugu, esan Fakun? Zuke irudikatzen duzune eszenarioa Bizkaiko Foru Aldundia eman da. Zan edut, hor, egon da modu batean, ez? Ez da berdina. Bueno, ez da berdina, baina... Eta segaitik ez duzu aipatzen EAJ posible egin duela Gipuzkoan, udaletxean eta diputazioan egotea. Baina urrengo galdera da, Bizkaiko jeltzale batzuk horren alde daude? Gipuzkoan egin denen alde daude? Ba ez. Ba, behar bada uste duzun, baino gehiago. Bai? Behar bada bai. Bueno, zenbat ez dakit, baina badira bestelakoak ere bai. Ezker abertzale CPS-rekin egingo zuen bat, porque igual egigurenekin bai, ez? Eta igual beste batzuekin ez. Begira, ni gauza bat dakit. Eusko Alderdi Jeltzalean jendea benetan da abertzalea. Eta... Gehienak. Eta... Batez ere botanteak eta baseko jentea edo basekoa eta afiliatuak, eta gero botanteak, hombre, botantea handia da, esparrua handia da, eta ja horretaz ez dakit bino, baina afiliatuak eta bai. Eta ni ziur nago, ezker abertzaleak erakusten badu, benetan herriarekiko atxikimendua eta lan egiten duela eta horrela, ez dukela, eta, bueno, eta etaren prozesua ja bide honean da joango balitz, nik, azken finean, abertzalen batasuna, uste duzun, baino gehiago bilatzen da Eusko Alderdi Jeltzalean. Amen. Bai, ez, baina benetan, benetan. Igual, lehengo gaiarekin amaitzeko, Basagoitik planteatzen duenean triplete bat PNV, PP eta PSOE, hori da bakarrik berari interesatzen zaiolako. Ez dut uste, benetan pentsatzen dut, eta horregatik, igual zu Rosamiren esaten zenuen, ez dut uste hori sukalde batean itxartuta dagoenik. Hori nik uste dut bera bota duela, sentitzen duelako arrisku bat, eta da, xokoratuta geratzea, jokuak eta seguramente aurrera begirako bideak, beste batzuenak. Hori da, momentu honetan, egin behar den hausnarketa. Eta denbora dago, oseak... Etxeko lan asko jarri dizkiguzu, Jose Felix Gaur. Bat, igual. Asko, galdera asko bota dituzu, bai, hori da. Hemen txutzi behar dugu, Rosamiren Pagola, Fakun Aznarez, Jose Felix Azurmendi eta Julen Artzuaga eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei esan, datorren asteazkenan itzuliko garela, 10 buelta horretan, ordura arte ondo izan.